Kaixo! Gu, 6. mailako Xabier eta Egoitz gara, eta bideo saio aurkeztuko dugu. Gure azken urtea denez, hemen pasatu ditugun momentu politenak gure klasekideak gogoraraziko dizkigute. Espero dugu zuen gustokoak izatea. Kaixo! Guk 3 urteko gela gara, eta aurkeztuko du. Gogoratzen zarete psikomotrizitate gelaz? Bai, izugarria zen. Baina orain txikia gelditzen zaigu. Eta gure urtebetetxeetan bizkotxoak ekarri behar genituela. Zeo. Patioak oso luzeak ziren. Eta siestak ere. Gelako etxe txikia ez zen hain txikia, ez da? Bai, egia da. Oberena olentzeroko opariak ziren. Hobeto esaterako baloiak. Eta Zurbanoko eskursioan ondo pasa genuen, ez da? Bai! Oberena esaldiei ematen genion janaria zen. Foronda oso luze, oso handia zen. Ba, nik hartu beria batetan izkutatu nintzen. Gogoratzen zarete lehen zegoen bueltak ematen zuen kolumpioa? Txikien patioan. Bai. Joe, nik egan egiten ikasi nuen. Joe, txol. Ba, orain nik enez bihurtu Superman. Gogoratzen zarete gure andereñoetaz? Bai, Marijo eta Patirke ziren. Eskerrik asko, Patirke! Eskerrik asko, Marijo! Kaixo! Gula urtekoak gara, eta orain gure gogorapenak esango ditugu. Nire andereñoa jasone zen, eta oso dibertigarria zen gurekin jolasten zuela. Ni gogoratzen nahi psikomotrizitate gela guretzat izugarria zela, eta horma handi bat egiten genuen koltsonetesin. Gero ere oso dibertigarria zen apurtzen genuela. Ni gogoratzen dut beti zuhaitzetan egoten ginela eta gresinaz betetzen ginen. Eta gero, etxera bueltatzerakoan gure gurasoak bronka botatzen zigutela. Niri bururatzen zait, txikitatik bitxobolak hartzen genituela. Eta hartzen genituela gure gurasoek eta andereñoek bronka botatzen ziguten. Garai hartan ere iparraldeko igerilekura joaten ginen taldeetan klasekoek. Agur! Agur! Ni gogoratzen naiz 5 urteko gelan gurasoak etorri ziren bere lanari hitz egitera. Bai, nire ama, egun hartan untzi bat ekarri zuen lagunei erakusteko. Eta nire ama bere laneko gauza batzuk azaltzera. Nire aita etorri zen liburu bat irakustera. Ba, nire ama etorri zen Ilea Pandegi tailer bat egitera. Eta zuk aitzoli egin ziozun kresta bat? Bai? Ni gogoratzen naiz, iparraldeko igerilekura joan ginela Jasonerekin eta Patirkerekin. Agur! Kaixo! Nik gogoratzen naiz, lehenengo mailan Fini andereñoarekin egon ginela. Berriz, Imanol, Marianekin egon zen. Baita ere, Alexandran deituriko neska bat gurekin egon zen, baina hurrengo urtean beste ikastola batera joan zen. Ni gogoratzen dut, gure heziketa fizikoko andereñoa Jurgi zela eta gimnasiora joan ginen lehenengo egunean ez genuela joan nahi zikogelara joan nahi ginelako divertigarria baizen. Urte hartan lehen korrika partizipatu egin genuen eta oso ondo pasatu genuen. Ni gogoratzen dut euria egiten zuenean eta patioetara ateratzen ginenean bustitzera joaten ginela eta zera bueltatzean maisuak beti kentzen genituela berokia. Azkenik nago. Ni gogoratzen naiz, patioko lehen txirrina jotzean beti esaten nuela handiena da, eta bezeak zean behar zenidaten. Orain handiak ginela. Agur! Elkarrekin
Egin hortzadarra, margotu. Kaixo! Hona hemen guk bizi ditugun esperientzia batzuk. Ni gogoratzen naiz egun batean biegun pasatzera joan ginera Sastarrainera. Hor bertan hainbat ekintza egin genituen. Bai, nik ere gogoratzen naiz. Sastarrainen kobasulo batera joan ginen. Eta erreka baten ondoan, harri batzuk zulatuz, kolganteak egin genituen, oso ondo pasatu genuen. Ere bai, txanelan dinosauriak ikasi genituen. Baita ere espazioa eta bar. Oso esperientzia polita izan zen. Agur! Kaixo! Gu hirugarren mailako esperientzia kontatuko ditugu. Hau Leire da, hau Peio, hau Aratz, hau Ekaitz eta ni Laura. Orain Peiok bere esperientzia kontatzen hasiko da. Ni gogoratzen naiz hirugarren mailan hasi ginela azterketak egiten eta oso aspergarriak ziren. Orain Leire kontatuko du bere esperientzia. Ni gogoratzen naiz egun batean joan nintzela eskolara trentzak hilo guztian eta urtzean ere maizua izan zidan kontatzeko nire zenbat trentza daukadan eta 13 edo 15 minutu eta gero bukatu nuen. Zenbat trentza zen dituen? 58 edo. Hola, zenbat trentza. Eta zein da zure esperientza pertsonala, Laura? Nirea da, hirugarren mailan ortografia azterketak egiten genituela eta nota ona ateratzen bagenuen diplomak ematen zizkigutela. Master Blaster ditzen ziren eta 3 motetakoak zeuden. Normala, Platinum eta Golden. Ekaitz, zuzen bat azterketa lortu zenituen? Seguro Ekaitz. Bai. Seguro. Bai. Bi? Bai. Ondo dago ere, bai. Aratz, kontatu esperientzia. Ni gogoratzen naiz hirugarren mailan klasez aldatu zigutela. Hasieran oso harrera zen, baina orain normala egiten zaigu. Orain Ekaitze kontatuko du bere esperientzia. Egun batean, soinketa genuen eta Jose Angelek esen etorri eta urtzi etorri zen gure soinketako klasea ematera eta oso divertigarria izan zen. Niretzat soinketako klase divertigarriena izan zen. Eske urtzi oso divertigarria zen. Bai. Bueno, agur! Hau da zure mundua jada bideran. Ni gogoratzen naiz laugarren mailan Lili eta Isaro beste eskola batera joan ziren. Eta Euskararen egunean bideoklip oso polit bat egin genuen. Ni gogoratzen naiz laugarren mailan sarriara joan ginela eta autobusetik jaitsi nintzenean zauri oso handi bat egin nintzen. Ze odol! Ni gogoratzen naiz Marisa joan zen eta hemen egiten zuen bere fotokopia. Baina, norta Marisa? Norta Marisa? Marisa atezaina zen eta dantza bat eta besti bat dedikatu genion. Ja gogoratzen naiz. Eske Cristian! Kaixo! Guk, 5. kurtsoari buruz hitz egingo dugu. Gogoratzen zarete espejora aste pasa joan ginenean? Bai, oso divertigarria izan zen, baina ere bere alde txarrak izan zituen, adibidez, Aitzol Nortzarena. Salto egin zuen porterian, hortza engantzatu zitzaion eta erdibitu egin zitzaion. Odol pila atera zen. Eta gogoratzen zarete mamuaz, ni nintzen, komunea joan nintzen bakarrik. Tristura partu utzita beste polit bat ikasi genuen. Close your eyes. And some days I can't even trust myself. It's killing me to Kurtso bukaeran, araiara joan ginen egun pasa, piztinetara. Ni regaliz pila, erosin dituen. Eta plaza asko, ere bai. Agur! Kaixo lagunok, orain 6. mailan egin dugunari buruz hitz egingo dugu.
Unai, zer da gehien gustatu zaizuna ikastolanetatik? Patio eta soinketa egiten. Zertaraz jolasten duzu patioan? Eskupilotara. Niri gustatuko litzaidak eskupilotara jolastera egun batean. Egun baten etortzen zara patio orduan eta gurekin jolasten duzu eskupilotara. Eta zier, zu zer egiten duzu? Unai, zuri ze gustatzen zaizu jolastea? Tontoaren egitea eta futbolean jolastea. Gogaratzen zarete zaren azarelako bestu genionean ingeleseko andereñoari? Zer ingeleseko andereño? Maite ingeleseko andereñoari? Bai, gogoratzen naiz, etorri zen eskaladari buruz hitz egitera. Bai, oso divertigarria. Aurrera jarraitzeko zera esperiatzeko egunez egun ziur nahi ikusten dugu esarturatu irtenbiderik ez badu. Gu saio eta Ainara gara, eta bideo saio honen bukaera aurkeztuko dugu. Eskerrik asko hemen egon diren pertsona guztioi. 9 urte pasatu ditugu hemen, momentu onak eta izan denak egon dira, batzuetan triste, alai, zerre eta abar. Lagun asko egin ditugu, batzuk besteak baino beagoa, baina ez pentsa, liskarrak ere sortu dira gure artean. Baina gauza oso importante bat ikasi dugu, arazoak hitz egiten konpontzen direla. Irakasle asko ere ezagutu ditugu, baina beste pertsona batzuk ere, atezainak, garbitzaileak, eta bar, eta gure gurasoak ere gu laguntzeko prest egon dira. Eskerrik asko donde apraiz ikastola! Eta horrela ibiltzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginez goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturik gaude. Gizonen lana jakintza dugu, ez dagutuz aldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea.